Jakin asko dakite, baina hitzei hoi beste gauza bat. Kalian gutxi entzuten da. Orduan ze Andoainen eta euskara ziten? Ezagunak itzaten gu, ez? Ez, ezagunak ere kalian errera esabezia. Akabaremos. Andoainen orduan euskara eta den asuntua antzarek. Zer esaten? Hoxe. Andoainen euskara herriko den asuntua antzartu du. Dira, denak hemen denak euskalduna gehala eta euskara zendiar gehala eta ala, otake al castellano. Eta herriko dendekin ere, berdin, dena rosiriak geulanen, dendak itxiko dituztela eta lanilek eta pego denak kanpora. Eta azkenian zer, Andoainen ez dendek eta ez euskerek. Filosofa garraia honezka, ikarrozoi, hoize dema egoera. Hoi aldatu behar ziot, Jose. Bera, gaur deskeniak inaziretuk, eta euskara neunak jarraituko dut. Alerra nigu eta maten diogu. Aurre, iriak dio, zede, Montre. Kusa ditzezu, pasaiak, ondo, hemen, kastiak eta uaz. Hogeita bosuzte guatzizan maizanean nola pasatzean antxele gazte. Zegoako dena, edo orgaran biaran eta arizun duriak eta beste gaur ere. Deskuidatzen azea dena familiak eta dut. Eta neska, ze majastuak dena puskatu da gainak. Ze elegantiak gaur ere, nola pasatzean. Que viene otro desfile, venga. Hala. Igual, lehen lehiko euskera zeo.